Bertako herriko barabe daudea, balia agertu zan behazik aldian. Osongi! Aupa Orio! Beitu, Pedro Mari, hor ikusten duzu, ruleta bat, zuk indarrasko izango zu, eman lasai ruletari. Bai, eman fuerte. Oidek, erki, zientzia tokatu da. Zure lehenengo galdera, Jose Antonio, hortxe dihua. Zeintzuk dira gehiago? A. Gorputzeko ezurrak, B. Lurreko zuaitzak, edo C. Galaxiako izarrak. Gorputzeko ezurra izango dira. Gorputzeko ezurrak, sentitzen du baino ez dala, Jose Antonio. 3 trioi zuaitz daude lur planetan, 3 trioi, 200 bilioi izar galaxian eta 206 ezur ditugu. Pedro Mari, zuretzako galdera, bai? Bota. Zer gehieneko pisu izan dezake hodei batek? A. 500 kilo, B. Tona bat, 1000 kilo, edo C. 1000 milioi tona. 1000 milioi tona. Hala izango da bai ala ez. Hala du, Pedro Mari, 180 aldea da eta horregatik mantentzen dira. Happy Bank! Jose Antonio, ire bigarrengo galdera. Zertarako balio zuen tramankuloa? A. Umeen usaimen gaitasuna aztertzeko. B. Aurrei lasaigarriak emateko. Eta C. Bideojokoak sudurrarekin manejatzeko. Nire zezait daudela, bideojokoak sudurrarekin manejatzeko. Ez dukala, Jose Antonio. Ez dukala. Tramankuloen izena pedizedei. Eta aurrak dentistarenean edota medikuarenean bideojokoekin denbora pasado den bitartean anestesiatzeko asmatu zen. Happy Orio! Eta azkena zuretzat, Pedro Mari, cuidao. Gin tonic edaria farmazietan saltzen zen. Zertarako erabiltzen zuten? A. Hotzeria sendatzeko. B. Malaria eta izurre bubonikoa ekiditeko. Eta C. Ondo lo egiteko. Eta ondo lo egiteko. Inglaterra gara inagal hartzeu. Hala hartzen aldo? Ongi lo egiteko? Ai. Ba ez, leheno hartzen zen malaria eta izurri bubonikoa ekiditeko. Horregatik nik ez dut sekula malaria izango. Gintonik hartzea oso ona omen da. Bueno, lehenengo zatia, lehenengo proba bukatu da, eta hemen txapelduna gure Pedro Mari izan da. Baina, Jose Antonio, zula saioan, oan bigarrengo proba bat dago, eta gian, irabaziko du, cuidado. Dudik gaina. Dudik ez? Hombre. Happy glasses! Bueno, hemen txenago, gure tablet honekin. Ongi begiratu gure bideoteka ea zer gertatzen den. Zerketa geneukan eta nik ez nakin ezer. Zerbait egin marri, sartu nintzen eskola eta sanio. Mari Carmen, he tenido una noche muy mala. Siéntate y empieza a hacer el examen. Nola libratu nintzen ni azterketatik. Bukatu da, Jose Antonio? Nola libratu nintzen. Aha, konortea galtzen ari zera esan nuen. B. Lehiotik jauzi egin zen. Eta C. Kaka gainean egitearen planta egin nuen. Kaka gainean egitearen planta egin zuen. Puedo ir al baño. Bueno, Mikel, vete al baño. Euria egiten zon. Komuneko papera hartu nun, pasa lokatzatik, prakak jetxi, ¿qué te pasa, Mikel? ¿Qué haces? Que me he cagado. Horrela zanion, benetan, vete a casa corriendo, Mikel, que no sé qué tal. Eta horrela xe libratu nintzen. Osongi, Jose Antonio. Edo zer gauz egin marra azterketa bat aprobatzeko edo. Aupa Orio! Pedro Mari, guen iretzat bideo. Bota. Orduan, lanik ez badago, jai? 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 Nola deitzen zen telesaia hau? A. Eskamak kentzen. B. Beti mugan. Edo C. Brinkola. Brikola zago. Azaltzen alor zerbait izenan bat edo? Ez, hori ez. Moindik ez. Brikola. Brinkola! Haze posatu duen Pedro Mari, begira txaloak entzuten ditugu. Aznatu du, Brinkola osongi Pedro Mari. Happy Orio! Pedro Mari finalen dago, hori badakigu. Pedro Mari, baina zuk finalera zaio nahi zu bakarrik edo zure laguna Jose Antonio. Billo. Finalera, Pedro Mari eta Jose Antonio. Caramba, carambita, carambiuri. Caramba, carambita, carambiura. Cariño de verano no me gusta a mí.
Venga, va, caramba, carambita, carambiro, José Antonio eta Pedro Mari, a tope. Caramba, carambita, carambero, ve. Caramba, carambita, carambero, va. Caramba, carambita, carambero, ve. José Antonio eta Pedro Mari. Happy Bang! Zuek parrandero izan duzate, Jose Mari, Pedro Mari? Dudi, claro. Beti bezala, lau kanta joko ditut. Baldin badakizu ze kanta den, eman eurra horreri, bale? Xast, eman, aurra da. Bale, Pedro Mari, bai, Jose Antonio? Vale. Baldakizu zerbait, Pedro Mari? Ze zabezu pa. Bai. Trabajar zoze da. Eta ni badaki trabajar, hor dagoela. Luis Aguilé, oso ongi! Happy Bang! Kaia barrenia. Bai, titulua. Bai, baina berdin da, kanta, behitu Pedro Mari, titulua ez, baina pixkata bestea, importantea, bali? Uraren gainia. Bai, oso ongi Pedro Mari, artista! Hirugarrena. Ze kanta da, Jose Antonio? Lepoan hartuta segi aurrera. Lepoan hartuta segi aurrera. Oso da, Pancho eta Pello, kanta hona. Happy one. Jose Antonio Pedro Maria gauza pilpilian dago. Jose Antonio, zuk bat asmatu zo, zuk Pedro Mari bi. Tómola. Nola, mugitu doan gerria, Pedro Mari. Ona, Eta bukatu baino lehenago gure Pedro Marik esan do? Tómola. Tómbola! Plazer bat izan da zuekin egotea. Jose Antonio, nik ez dakit Pedro Marik eman guizun gero zatitxo bat. Ez, Obio joango zaten. Baino, txapelduna, Pedro Mari, iaiz. Vale. Hau inetzako du, zorionak. Eskerrik Ongi pasau duzu, Jose Antonio? Bai, dudi perea. Ongi pasau zu, Pedro Mari? Dudi perea. Bai. Y todos en la tómbola, tómbola, y todos en la tómbola,